Ezagutzen zenuten Nafarroako herririk politena? Bueno, agian ez da, baina begira nola besaten dute. Uno de los pueblos más bonitos de España. Beraz, gaur esagutiko dugu. Bueno, Erdi Aroko hirigune eder bat aurki dezakegu. Hori asteko. Ta gomendagarria izango da kale horietan zehar galtzea. Ta benetazko Erdi Aroko hirigune batez gozatzea. Begira zen nolako koloreak dituen. Baina hau ez da hemen bukatzen. Indikan gauza asko geratzen zaizkigu usuen egiteko. Hala nola Nafarro erresumaren garaiko gaztelua oraindik dagoela pres bataila guztientzako. Ta bisita, soilik 2 euro balio zuen ez ginen herritik joan bertan sartu gabe. Bertan gauza ugari aurki ditzazkegu, baina benetan bitxiena honako hau da. Hola, ez dakizuela zer den, benetako bihotz bat zegoen hor aurkeztuta. Benetan bitxia, baina informazio gehiegirekin gozea sartzen zait. Beraz, Ta ezin ginen usuetik joan, ohiko janaria probatu gabe. Taga probatu izan dugu Kasaurrutean, ikusiko duzue. zer esan behar dugu produktu gehienak Nafarroak zirela. Ardoa eta asteko hartzain apurrak. Horrekin ja buru joan zitzaidan. Baina oraindikan jarraitu izan genuen benetako platerekin, Babarnak, kordero txilindron, karrilleras, baita manitaz de zerro batzukin animatu ginen, Baina benetan primerazkoak. Eta zer esanik ez, momentu guztietan biztaz hauetaz goza genezakela. Hori guztia gure lekutik mugitu gabe. Baina ja postreak anteratzerakoan, ai ama. Arrebak esan zuen moduan, postrea beste sabel batean dijoa, Beraz guztikin bukatu genuen. Baita familiarentzat opari batzuk hartzeko denbora izan genuen. Benetan gomendagarria. Horren geroztik paseotxo bat berriz eman genuen herritik. Ta ondoren etxera eta listo. Baina ezagutzen zenuen herri hau.